krisiak eta krisiaren aitzakiarekin azken denboraldian lanpostu ugari galtzen ari dira. Benetan egoera larria izateraino. Eta hori dela eta, gure ustez, alderdiek eta instituzioek lehentasun osoa ipini behar dugu enplegu arloan erantzun eraginkorrak emateko. Eta dakizuenez, hurrengo egunetan, osoko bilkura monografikoak egongo dira, bai Iruñako parlamentuan eta baita ere hemen Gasteizen bertan. Iruñakoa bihar bertan da eztabaida hori, azterketa hori Iruñako parlamentuan eta Gasteizko legebiltzar honetan martxoaren 8an izango da. Batean zein bestean, EH Bildutik, Euskal Herria Bildutik, gure ekarpenak egingo ditugu, kontutan izan da Euskal Herritarren beharrak asetu behar direla eta erantzun egokia eman behar diogula. Eta ez hainbeste Madrilen edo Madrileko interesei begira. Gaur egun bai Barcina Andereak egiten duen bezala edo Urkullu jaunak egin dezakeen bezala. Eta horregatik egiten ari gara prentsaurreko hau. Iruñan zein Gasteizen egingo ditugun proposamenak aurkezteko helburuarekin. Eta nirekin daude hemen, Asun Fernandez Garaialde eta Bikendi Barea, Nafarroko legebiltzarkideak, parlamentarioak, eta Arri Zulaika, ni bezala etxe honetako legebiltzarkideak.